Egona non daude berokiak? Zure atzean daude. Bale, aukeratuko dut bat. Zenbat balio du beroki honek? Joan kasera eta zango dizute. Non dago kaxa? Zure aurrean. Bale. Zenbat balio du beroki honek? €60. Tori 70. Tori 10. Agur. Barkatu jertxe bat atzea aztu nolizak. Non daude jertxea? Zure atzean. Bale. Zenbat balio du jertxea? €30 dira. Tori. Agur. Kaixo, zer nahi duzu? Beyblade bat mesedez. Bale, bat bakarrik? Bai, bat bakarrik. Zerbait gehiago? Bai, motxila bat. Bale, hartu nahi dituzunak. Bale, eta zerbait gehiago? Bai, arkatz bat eta gorrogoa bat. Bale, hartu. Ontzen bat balio du guztira. Guztira, €115. Mesedez. Tori €115. Eskerrik asko. Agur. Agur. Kaixo. Dakazute estutxe bat? Bai. Motxila bat dakazute? Bai. Hama baino du horrena? €40. Eskerrik asko. Kaixo, zerbait nahi duzu? Bai, estutxe bat margoekin, margo kutxa bat eta marrazteko 2 kuaderno. Koridore honetatik joan eta hortxe aurkituko dituzu. Eskerrik asko. Zenbat da? Kutxara joan eta hortxe esango dizute. Ados. Tori, zenbat da? €30. Poltsarik nahi? Bai, mesedez. Beste 5 zentimo dira. Tori, €40 10 zentimorekin. Tori, €10 5 zentimorekin.